cajón. Il est passé en vidéo. Bueno, eta oraingoan eren udaletxe plazan matxinekin topatu nahi, zer moduz matxin? Ondo. Zertan, oso ongi baita ere. Zertan zabiltzate gaur hemen Iruñean? Gure anaiaekin, mugari gabeko txuntxurenoak ekin, urte guziz etortzen gira, eta pasatzen dugu egun soragaria. Zein da gaurko eginkizuna, goizetik gauer arte, zer egin behar duzue?
behar dugu lehenik etortzen girenean egiten dugu gauza importanta jan eta edan. Eta gero, ibiltzen gira ora, Iruñeko kaleetan zehar? Alde guzitan, eta gero bazkaltzen dugu, eta gero sartzen digire etxean, hola. Eta zuek ze tamborra da ez, marinelak? Ziburu eta Donibanien oizuneko tamborra da. Eta bon, hemen gire 30 lagun, eta badire hemengo ogoi txistulariak, mugari gabeko txuntxurenoak, gure lagunak gira, eta haiek gure bestetan etortzen dira, eta guk bere bestetan berriz etortzen gira, voilà. Oso ongi, eta gustoko dituzu Sanferminak? Sanferminak ez dut hainiz ezautzen, baina gure lagunekin ibiltzea, hola, gustoki ibiltzen gira, bai. Urrengo urteetan etortzeko asmoekin baita ere? Eiek nahi bani badute, bai. Oso ongi pasa eguna, Matxin, eskerrik asko. Esker zuri. Garbine, Pilartxo eta Pantxika ere, jakin dezazuen, Pantxika dela, jotzen duena Ziburutik etorritakoa baita ere, eta txistulariekin batera jotzen nahi dela, Garbine eta Pilartxo esan duan bezala, zer moduz Iruñean? Oso ondo, beti bezala primeran. Aurreneko urtea etortzen zaretena? Nire lehenengo urtea da, beti urtetan atxuta dakate hona etortzeiala, urte pila diala, eta urten ahal izan duetela, etorri naiz. Ni ez, ni hemen izaten naiz gehien txuneta. Eta aurreko urteetan ere, jendetsua izaten da harrera? Bai, beti, baina oso pozik etorrea. Oso jende jatorra eta pozik. Zein da gaurko eginkizuna? Zer egin behar duzue gaur, Pantxika? Egun jo behar dugu, eguna pasatu gure lagunekin, Pamplonan, oso ondo, janen dugu, eta irri eginen eta fiesta. Eta orduan esan daiteke, hermanamiento euskera erderaz deitzen dena, ez? Airetasuna. Hori da, hor duzuela? Gure area juten geha eta beak bueltan egiten duen. Osa, gu juten geha Baiona, txuntxuneroak, eta horiek beak etortzea San Ferminetan beti, urtero. Zenbat urte gutxi bera da mazozuela? Hori, asko, urte asko. Ni txuntxunerak ezautu nituna, beda, hau, hemen datorrena Bartzelonan bizia. Eta horren bidez ezautu nunik txuntxuneroak, mugari gabeko txuntxuneroak. Eta urte pila da, Euskal Herriko txistularia biltzen gehala gauza huetako. Bazkaia daukagu, bakizu abestia, primeran, eta eguna pasa. Txistuaren aitzekideakin eta hauekin. Airetasuna. Disfrutatu Sanferminetaz eta egun politxontaz. Eskerrik asko! Urtero etortzen den donostiar bat harrapatu dugu oraingoan. Josean, zer moduz? Oso ondo, primeran, beti bezala, primeran. Urtero egun bakar baterako edo... Normalean egun bat etortzen geha, Iruñako kuadriaekin biltzea, poteatzea, Baskaria, eta gero zuzen berriro Donostia hueltatzea. Eta zer daukate Sanferminak urtero etortzeko Gipuzkoatik? Bueno, oso berezia diala. Adibidez, Donostia, ez dia Donostia azte nagusi bezalakoa, zorionez, hemen bai giroa dagoela, eta oso desberdina da, ni uste dut hemen beste giroa on polita, eta oso gustokoa guretzat behintzat ona etortzeko.
Beno, jai bakoitzak berea dauka, ez? Bai, hori da, eta horrexegatik Iruñakoak San Fermina berezia diala. Eta orduan gaur bazkaria eta zer egingo duzue gero? Buelta bat zehozer hartuko dugu, eta bereziki gaur gainean helduen eguna dalata, ekartzen dugu ere bereien errebendikazioa pentsioen duina lortzeko 1.080 euro, eta horrexegatik ere aprobetxatu dugula hori mantentzeko pentsionisten errebendikazioak San Ferminetan ere kalean daudela. Izan ere, aurten hori oso urte berezia izan da, mugimendu askokoa. Bai, hori da, horrexegatik aprobetxatu egin behar duela San Ferminetan ere bere erreimindikapenak gutxienez ikusteko eta beraiek ere mantentzen dutela. Badakit, hain udan beste gauza daude, baina gero udazkenean berriro hartuko dutela eta ea lortzen dute bere erreimindikapenak. Lekua dagoelako aldarrikapenak egiteko eta ongi pasatzeko. Bai, jaia, bai, borrokare, bai, leluarekin oso garbi dago, pentsionistak ondo ulertu dute eta plastifikatzen nahi dira, kalean nola beraieko egiten nahi dira. Mi esker, Josean. Mezue, mi esker, ondo pasa. Arazoak ez ahaztu. Paul eta Oskarrekin topatu nahi zareangoan, zer moduz? Ongi, oso ondo. Zertan ari zarete gaur hemen? Lanean egon gara, eta behin lan amaituta, egun pasa egitera. San Ferminez dago jaiez gozatzera. Bai, danetik, lehenengo goizean entzierruan egon gara, ni lagun batzukin eta gero elkartu gara bilera bat genukalako, eta hori, txikiteu da, gero bazkaria eta egun pasa. Nuguak izeate? Ni Algortarra, Bizkaitarra. Eta ni Arrasatekoa. Eta zer gekarri zaituzte San Ferminetara, urtero etortzen zarete edo horreneko aldia? Ni Iruñan 10 urtez bizi izan nintzen, orduan badakan baiteko lotura, guztiatzen gara laneko gauzak ere hemen egiten urtero, utzik ez egiteko eta urtero hemen egoteko. Hori, zuzendaritza eukitzen dugu hemen eta gero juerga pixka bai urtero. Zein da San Ferminetako zuen momentorik kutxunena edo? Ni ez dut Uztailaren 6. Uztailaren 6 mabia bost gutxiagotan. Orduan da hor energia guztia eta tolan jende guztia, iruindarra izan gabe, jende guztia egoten da, ez da iruindarrak egoten dira pres eta horian nik ustez momenturik unkigarriena. Udaleko plazan ausartzen zara sartzea edo ez? Inoiz ere, inoiz egonen udaletxe barruan, baina ez, hor plazan ez, tokila zaiagoetan. Normalean nun ikusten duzu? Normalean arrotxapean ikusten dut, guke gozaria arrotxapean egiten dugu, eta geroan egiten dugu bueltaska, eta gero pixkanaka igotzen gara alde zarrera. Zuk ere bizitzen duzu txupinazoa? Bai, baina etxetik normalean ikusten dugu igual lanean gaude, baina ateratzen gara pixkatian ikusteko eta gero berri du lanera. Eta bai, estanda horrek ez, ematen duen kolorea, zarata, poza. Eta gero politxa da, lagunekin egunez pasatzea, tranquil eta topatu zure leku politxak eta elkarrekin barriketan egin, eta ez da bakarrik juerga eta eran, ez? Adibidez, gaur gainera helduen eguna dugu, eta uste alduzue helduek ere bereien momentua dutela festetan, batzuk historia markatu dute, hemen iruindarrak direnak, beraiei omenaldia egitea, ongi iruditzen alza dizue? Bai, uste nuen helduena gutazari zinelako, eta ez, hori, aspartuneko nuke hori ez dela horrela. Baina bai, azkenan ikusti dute jaia guztiontzat izan behar dela, eta pertsona bakoitzak, eta pertsona guztiek eroso egon behar dutela jaian. Eta, polita da, nagusiei ere aitortza hori egitea. Ez da bakarrik aitortza, bere lekua emon behar zaiola jende guztiari, ez? Eta orduan, programan bertan, adin guztietako jendientzako eta guztientzako egon bila da jakinetan, hau eskubidea ondo pasatzeko. Ondo pasatzeko eta hori behar dugu hain, ez da, utziko zaituztet ongi pasatzen, gu bagoaz lan egitera, así que disfrutatu jaietaz. Esker mila eta zuek ere ongi pasa. Baita zuek ere, venga. Eskerrik asko. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.